agerraldian erakutsi duen pixka bat hemen kostaldean daukazuena. Armintzatik hasi eta getxoraino hemen gauza asko daude. Eta oso gauza politak eta interesgarriak. Eta desberdinak. Eta danak batera hemen daude. Eta merezi du hau ezagutzeak. Merezi du ezagutzeak gero hau zaintzeko eta gordetzeko. Hemen asko ikas daiteke, benetan. Eta egiten noraino, jakitu izango zareten hemen daukazuena. Baina asko dago benetan, eta oso gaur zerbait ikusiko dugu. Ez guztia ezina dalako, hemen asko dagolako, baina gauza batzuk ikusi eta ikasiko ditu. Hemen justu azpian, badaude orain dela 200 milioi urte, 200 milioi urte esan dut, egin ziren arroka batzuk. Eta kontatzen digute pixka bat nolakoa zen mundua orduan. Garai hartan, oraingo kontinenteak ez zeuden. Kontinente bakarra zegoen. Eta Pangea izena ematen zaien. Baina, kontinente bakarra. Orduan, kontinente bakarra zegoen, hegoalderago eta klima askoz lehorrago. Basamortuak ziren nagusi. Eta basamortu egiten zer pilatzen ziren buztin gorriak. Baten bazarete guain, bastakit, bardeak edo horako inguruetara klima lehorra dana ikusiko dutera han buztinak daudela. Meinako zen ikusiko ditugu beste laba batzuk, baina horiek dira itxasazpian egondako sumendiak, edo sumendi horien astarta. Ja, garai hartan, Beinakozeko harriak sortu ziren garaian, ja ez geneukan kontinente bakarra. Zatitzen ari zan kontinente ura busketan, eta zabaltzen ari zana zan Ipar Atlantikoa. Atlantikoa banatzen ari ginen Amerikatik. Ordura arte Amerikarekin bat ginen. Hori ikusiko dugu hor. Hemen ikusiko ditugu beste gauza batzuk, gero kontatuko ditu. Eta azkenik galean zer ikusten da? Galean ikusten da ja Kantauri itsasoa zabaltzen eta Pirinioak altxatzen. Eta horrekin batera, sortu ziren lurrikarak eta mugimendu guztiak. Oraintxe ikusiko ditugu hortik, horrak, hauek. Ikusten dituzue kolore gorriak, berdeak, grisak, beltzak. Hemen dauzkagu, lehen esan dizkizuetan guztinoiek. Hauek dira kontinente bakarra, kontinente bakarra zegoeneko guztinak. Eta ikusten dituzuen geruza txuri horiek hori igeltxoa da. Eta igeltxoa biletzen da, ur pixka bat dagoenean, ur hori lehortzen denean, eta hor biletzen dira igeltxoak. Esaten zuen hor Ebro baiaran eta gaur egun ikus daitezke. Edo ja Saharara joan da, edo orduan, nahi ba ez dute ikutu. Hau guztia nola dago dana txikituta, zartatuta, zergatik hau hilo eginda. Ez dakigu zenbat, igual 2000 metro lurrazpian zegoen. Eta hau hilo eginda, honi esaten zaio diapiro baina. Hau hilo eginda. Honek pisatzen du gutxiago, beste arrokei baino. Ez da horren astuna. Eta hauekin batera, buztine eta igeltxo hauekin batera, igo dira laba horiek. Hor dauzkagunak laba volkanikoak dira. Baina laba horiek ez diren inoiz jaukora atera. Laba horiek gogortu ziren ja azaletik gertu, baina sumendirik ez zuten eman. Horregatik dira nahiko laba trinkoak. Dira Beinakozekoak bezalako. Horra nahi behar zute horrein ja ikutuko ditugu eta galdetu nahi ez dutena. Ez egiten, hanko arroka haiek beste bat dira.
daude eta itsasazpian sumendi bat sortu da. Faia batean, hau da, apurketa batean. Ez da kono bat. Da, faia bat, erratik egiten du luzera. Eta segurazko hemen azpien ere, arroka hauen azpien egongo dira laba gehiago.